Venga, ba, orduan, daukagu pertsonai hau, eta hasi bargara blokinarekin. Orduan, hasiko naz, kubo bat egiten, eta hau izango da gutxi gora bera gorputza, bale? Ikusten dugunez, gorputza tartetxu hau da, bale? Bizkat kurioso da, bale? Gorputz motza deko, oso arraroa. Pero está guai, porque nortasuna deko. Bale, gero dekoz, zilindro batzok egingo duguz, egiteko hankak. Iepa, orduan, hankak jarriko duguz. Zer, dinosu? Bale, kokatuko dugu hau gutxi gora bera bere tokian. Pizkat argalago eta luzeago. Vale, verá. Doaz como argaltzen, es como muy curioso. Eta hau egingo diogu apply all trans eta kokatuko eta egingo diogu mirror bat, vale? Ai, por cierto, txarto egin dut. Vale, orain konturatu nazela txarto egin dudala. Ze ez dago kokatuta ondo, behitxu, zelan i ardatza ez dago begiratzen fondora, hartuko dugu dana eta giratuko dut. Pues con un control J me da igual, kombinatzen dut, giratzen dut a 90, zetan, y me vale, vale? Orain hau aplikatu transformazioa, eta ingo dugu separate. P, separate, bailuz parts. Importantea ardatza egotea ondo, porque ez badago ondo, kontuz mirrorrekin, Ardatza ez badago ondo, estamos jodidos, vale? Orduan, bueno, ardatza beti ondo. Vale, badeko gorputz bat oso kurioso. Jarri, kokatuko dugu burua, beste kubo bat egingo dut, o zilindro bat, oza, esfera bat, parkatu. Kokatuko dut esfera baten engoian. Igual esfera hau behar dugu estiratzea pizkatxu bat. Eta orain hobetuko dugu kuboaren forma. Vale, danez, gorputza danez, egingo dugu hemen mosketa bat erdian eta aterako dugu pizkatxu bat kanporantza, vale? Aber horrekin ikus dezakegun forma orokorra hobeto. Gorputza beti dauka S forma bat, oza, bizkarra betieko S forma hori, bai? Orduan, saietuko gara forma hori eukitzen. Beko parte argalago egingo dugu, vale? Eta goiko partea bai pizkat argalago. Vale, tipo fuerte dado. Voy a sacarle un poquito de pecho. Vale. Kokatuko ditugu besoak be bai. Duplikatuko dut hau eta mugituko dut besoen forma hartzeko. Egiten badut mugimendua en puntos, ba, hobeto. Vale. Behitxu, noraino geisten diren besoak. Geisten dira pilo bat. Normalmente besoak geisten dira bakeroetan justo pistolak hartzeko, ez? Fijatzen mazarete ikusten bauzue bakero bat, hemen izaten ditu pistolak, bai? Pues horraino geisten dira besoak. Baina tipo hau, geisten zaizkio besoak, kasi, jode, belaunetan arte. Orduan, ba, luzeak egin, bale? Bale? Nik uste altuagoa dala, altuagoa da. A ber. Eta zabalago. Pizkat zabalago. Bai, aposean. Igual ez hainbeste, igual, hau, hemendik. Urrunitek begiratu beti. Bale, ingo ditugu oinak, aber horrekin ikusten dugun hobeto, proportzioak. Zilindro bat kokatuko hemendik. Zilindro honek egiten dugu onaino gutxi gora, oza, belauna badeko, esan genezake belauna badekola erdian, más o menos hemendik. Bale, belauna hau bada, eta ingot mosketa hori belauna non dagoen jakiteko, ba, hau jauziko zen hemendik gutxi gora bera nik uste.
eta betik argalagoa da. Bai? Eta gero, iten badugu hemen mosketa bat, alokutre, mosketa bat, eta hemendik esturitzen badugu aurrerantza pizkatxu bat, nik uste dut, eukiko dugula gutxi gora bera, oinaren forma. Estrude kutre bat aurrerantza, olako zeo zer, eta hau jeitsi pizkatxu bat. A ber, alboz, hemendik, me vale. Kokatuko dure tokian, vale. Vale. Hau egiten badiot apply all trans, eta egiten badiot mirror bat, non geratzen da. Vale, orain ikusten zela, konparatzen hasi naz, eta ez dakit, pizkat altu geratu zaidan. Itxikot pizkat. Tarte hau, fijatzen nahi naz tarte honetan. Vale, eta hau jitziena. Ez duen altu emoten horrez. A ver, taka. Bueno, hortxe. Burua handiago. Ez asko. Vale. Alboz ikusita. Jauzi behar da, lepoa orkatiletan. Konparatzen baut orkatilen kokapena, behirotu. Epic pen. Hartzen badut orkatilak non dauden. Hemen. A ver, zeratik ez doa. Hola, Epic pen. Qué movida, Epic pen. ¿Por qué no funcionas? Puro RF-gatik. Bai. Ba, kokatzen baut hemen orkatila. Pero qué cojones? Ez doa. Ahí va la Virgen María. ¿Qué cojones? Bueno, ba, bugeatu da Epic pen. Irekiko dut ezta bere. A ber, honein arrankatzen dagoen. Bale, hemen daukagu. Bale, hemen dago orkatila. Ba, lepoa jauzi behar da, justo, orkatilarekin, bale? Baina, fijatzen bagara, pertsonai honek ez deko aksino marra polita bat, ez? Orduan, egingo da, nahi izango da, ekarriko eta atxerantza, aurrerantza, hau pizkatxu bat atxerantza. A ver hor. Bueno. Kokatuko dugu pizkanaka. Vale. Lepoa izango du hemendik, egingo diogu zilindro bat. Gutxi gora bera hor, eta burua hemendik. Bueno, kostatzen ari zait pilo bat ikustea, Osea, muñekoa. Es como que no lo veo. Pizkata ataskatuta nago. Bueno, venga, basiko gara. Ah, eta eskuak. Eskuak oraingoz jarriko ditugu bi bola. Jaingo dugu beto gero hau. Vale, orduan hemen, apply all trans eta mirror.
Bueno, hasi gara ja gure zerakin. Pizkat estuak dira beso hauek, ez? Hengo ditut potoloagoak. Ez que lan egiteko izango da infernu bat. Egiten ari da mirror ondo? Noten da baietz. Bai, hor, hobeto. Eta jarrikot bola bat ipurdian, porque es que no lo veo. Bai, hobeto. Nek laguntzen dit pizkatxu bat. Bola bate perdia simulatzeko pizkatxu bat. Ahí vas. Para que no me dé putez, irekiko ditut pizkatxu bat hankak, naiz eta gero osta bere jarri barko ditugun behiratzen aurrerantza, baina irekiko ditut pizkatxu bat, bale? Ze bestela me va a dar algo. Eta irekiko ditut oinak eta hankak be bai, hankak. Hortxe. Zaiatu beti blokauta pizkat interesantea izatea, bale? Ez que ez bade interesantea blokauta, estás jodido. Orain jausten da pizkat atzerantza, a ver? Eskuak más grandes, ¿no? Eskuak más grandes, bai. Hau, inklinatuko pizkatxo bat aurrerantza. Eskuak handiagoak dira bai, askoz be handiagoak. Hemen digutxi gora bera. Hemen mosketa bat egingo diote bai. Eta atzerantza botako ditut ukondoak. Bueno, empieza a pillar. Kostatzen aria, Vale, hortik. Vale, salbatuko dugu blockout moduan. Danok gorde blockout moduan, segero eskatuko da. Arrantzale. Arrantzale blockout. Vale, incluso nik uste parte hau zabalagoa egin behar dudala. Zelan egiteko izango da un coñazo kosmiko. Hortxe, save. Vale, save blockout moduan eta orain save arrantzale 0 bat. Eta hortik abiatuko gara urrengoak egiteko. Vale, hasiko gara eskulpitzen.